Antonio Paz, mazazpi urteko gazte bat da, eta 1500 metroko lasterketa egiten ditu. Antonio, Bartzelonan bizi da. Gazte honen marka hoberena 3:35koa da, eta olimpiar jokoetan parte hartzeko hau hobetu behar du. Baltasar, Parisera joaten da emeda izeneko droga bat erostera. Antoniok Mireia izeneko neska laguna du, eta Veronika ezagutzen du. Honek dudak sortzen dizki. Zeinekin geratuko da? Erabiliko al du MD droga? Galdera hauei erantzuteko irakurri ezazu efektu bereziak liburua.